Amaia Ilarreta Casas naiz, Donostiarra, aieten jaioa, txikitan han dantzan ikasi nuena, gurasoekin eta gaztetan eskolantza taldean hasitakoa. Bertan dantza bikote sueltokoa topatu, txapelketa pila irabazi eta baita aktuazioetan da dantzan aitu nintzen, eskolan, bikoteare bertan egin nuen, eta irakasle ere izateko aukera eduki nun, txiki eta hoien artean nere aizpa. Nere anaia ere aitu izan dantza, baina nere kintan gehiago eta gero Miren gazteagoa denez, bera hasi izan dantzan. Bai, ni Miren naiz, Ilarreta Casas ere, eta nire, no, 5 urtekin hasi nintzen eskolan, Inauteritan, Lamiz jantzita, eta gero ja dantza taldean, akademian, mailarekin ikasten, ni ere irakasle, ni ere txapelketetan ibili nintzen, dantzan, ez hain beste irabaziz, bai, ibili nintzen, eta irakasle bezala, eta, bueno, larun batean dantzatu ahal izango dut ere, irakatsi nien gazte, orain ja ezain gazteekin, eta tartean Ilarrirekin, nire ilobatxuagin, behai ere irakusteko ora izan dut. Kaixo, ni Ilarri Esnala Ilarreta naiz, 18 urte dauzkat, eta gaur egun eskola dantza taldean ibiltzen naiz dantzan. Esan bezala nahi zeba nire irakasle izan zen txikitan, eta txikitatik izan dut presentzia euskal dantzarena. Nire ama izeba eta osaba ibili ziren dantzan, eta orduan gustuko izan den txikitatik, eta bueno, nahi eta ere musikoa izan zen dantzan, eta hori bat txikitatik eukidet familian euskal dantza, eta animatu egin nintzen, eta orain arte, gustura. Kursalan egon gehiago larun batean, ordu terdi bi orduko aktuazio batean, dantzariak, koroa, musikariak egon gehiago, dantza oso politak egiten, eta orduan animatzen dugu etorri nahi duena gu ikusten, eta oso giro polita izango delako. Garai bateko jendia, gaur egungoa, dantza aspaldikoak, oraingoak, Umiak, berriak, umiak, gozamena. Ileurdindunak. Txuridunak. Eta Eta gazte gaztiak. Bai, hori da. Beraz, animatu, arratsaldeko 6etan larun batean, bertan momentu polit bat bizi nahi baldin badezue, han Donostiar mordoa topatuko duzue bertan, edo ingurukoak ere bai, eta gozatzera, gurekin.